jarritzen dugu, ala ere, mimoz bi bazuek egiten eta maitasunez egunero bezala. Hori, eta maitasuna aipatu duzula orain, bigarren ordua maitasunaz hitz egiteko baliatuko dugu, emakume idazle handi batekin zehatzago esan da, Maitasun kapitala bere novela berriaz, zerresana guri ikaragarri eman digu, egunotan asko ari gara horri buruz gogoeta egiten, ba orain, autorearekin berarekin jarraituko dugu, gogoetan, Biba Karmele Jaio! Noiz bihurtu da, maitasuna... Arratxaldeon! Arratxaldeon! Zer moduz? Ongi etorri, Karmele! Eseri lasai. Eskerrik asko, etortzeatik. Hortxe, Karmele, esan bezala, asko hitz egin dugu zure liburuaz, gai ez, gure gidoilarietako bat ari delako irakurtzen, beste dena buru belarri hor dabil, eta asko aipatu dugu, poza handia eman diguzu etortzeak, eta guretzat garrantzitsuena, Karmele, gu gure konbidatu guztiak maitasun osoz jaso nahi ditugu, eta nahiko genuke zuek hori sentitzea. Jaso duzu, maitasuna? Sentitu dut, eh? Bai? Sentitu duzu. Hasieratik, sartu nahi zenetik. Zoragarri. Orduan, zoragarri. Eta asko poste naiz, hausnarketa sortarazi baldin badu. Bai, eta hausnarketarekin jarraitzeko hankak pixka bat lurrean jarriko ditugu, liburuaren lurrean, Maitasun kapitala, Olga da, novelako protagonista eta historiaren abiapuntua, Martin bere maitale oiaren, ez da? Bere maitale oiaren hileta batean abitzen da. Hortik abiatzen da. Bai, ez da kasualidadea, hileta batean aztea abiatzea novela. Izan ere, bada hor protagonistaren nahi bat, eta da maitatzeko modu batekin bukatzea, edo beste maitatzeko modu bat aurkitzea, beraz, hor abiatzen da, eta hor hasten da, bere hausnarketa, bere maitasunaren, esango nuke, berrinterpretazio bat, pixkat urrunetik, pixkat perspektibarekin, batzutan perspektiba pixka bat behar izaten dugu, ez da? Konturatzeko zer egin dugun, zer gertatu zaigun, eta berak hori egingo du, ez? Pixkat urtebeteko, gizon honekin egon ondoren urtebete pasatu da, eta azten da hausnarketa egiten nola maite izan duen gizon hau, eta bereziki nola desegin den edo desagertu den bera, ez? Hori da, nik uste dute, printzipala, nola den posible maitasun batengatik zeure buruaz haztea, ez? Eta bidaia emozional horren helburuetako bat izan daiteke agian maitasuna intimok eta sozialki nola eraikita daukagun hori disekzionatzea? Bai, nik uste dut liburuan zehar bai protagonista eta bai irakurlea, eta ni neu ere idazten joan naizen enean, badago gauza bat garrantzitsua, ez? Konturatzea, azkenean maitatzeko modua dela sozialki eraikitako zerbait, ikasi dugun zerbait, erakutsi diguten zerbait, ez? Ez dela bakarrik gurea. Batzutan zaila izaten da hausnarketa hori egitea hain zuzen horregatik. Maitasuna gertatzen da oso eremu intimo batean, eta uste du guk bakarrik erabakitzen dugula horretan, ez da, guk garen modukoa garelako egin dugula gauza bat edo bestea, eta liburuak egiten du pixka hor sartzen da, konturatu gaitezen sentimendu sozial bat dela eraikitakoa, eta adibidez kasu honetan emakume baten maitasuna nola txikitatik ikasi duen modu batez maitatzen, nola txikitatik erakutsi dioten eman zaion zentralidade izugarria bere bizitzan maitasunari, eta nola sartu zai egon den beti ere mehatxu bat, txikitatik esan zaigun hori, ez egin hori, ez egin bestea, bestela bakarrik geratuko zara, ez zaituzte maiteko, ez? Mehatxu handia da, ez? Eta horrek esan nahi dizu, azkenean gizarte honetan maitasunik gabeko emakume bat kasu honetan porrota dela, ez? Eta hori mehatxu handia da. Eta mina handia ematen dute horrelako mehatxuek. Pertsonaia berriak ere sartzen joan zara, historian zehar, Maitasun kapitala historian, adibidez, Laiarena, Laia da, Laiak Olgari eskatzen dio bere tesia zuzentzeko, okerrez palima daude. Ze paper jokatzen du Laiak? Ba, importantea, bilaketa horretan, hausnarketa horretan, protagonistak izango ditu bi lagun, esango genuke, bat da teoria, pentsalari feministek maitasunari buruz
idatzi duten guztia, ez? Eta hori dator Laiaren bera irakaslea da, novela honetako protagonista unibertsitateko irakaslea da, beraz, bere ikaslea etorriko zaio maitasunari buruzko tesi bat egin nahian. Beraz, hor, pentsalari feminista horiek esandako guztiarekin ere osatzen joango da, edo horrek lagunduko dio hausnarketa hori egiten. Eta bestetik, Laia ere izango da beste emakume batekin batera, beste pertsonai bakarnerekin batera, izango dira lagun. Hau da, ere bada novelak azpimarratzen du baita ere zenbat maitasun dauden gure bizitzan, eta azpimarratzen du bereziki lagunena, ez? Ze importantea den lagunak izatea, konpartitzeko eta maitasun horri ematen dio garrantzia. Eta Laiari esker, Laiaren tesiari esker, artefaktu batzuk ezagutuko ditugu, ezta? Kapituluen edo atalen amaieretan daude artefaktu horiek. Azalduko diguzu zein den jolasa? Bai, dira pasarte batzuk, berez, pentsa dezakegu, irakurtzen ari garen bitartean, Laiaren tesitik ateratakoak direla, eta dira literaturan zehar, literatura hainbat liburuetako pasarteak, beti maitasunaren inguruan, eta hainbat artelan ere. Eta hor agertzen doaz, oso labur, argazki bat balia bezala, eta badute bere funtzioa. Nik uste dut pixua ematen diotela novelari, eta gero bada ere modu bat erakusteko maitasuna azkenean ze garrantzitsua den. Hau da, onartu ala ez, gure bizitzetan zen garrantzitsua den. Historian zehar maitasuna artelanetan, literaturan, etengabe jorratu den gaia da, ez? Eta hori ere, hori azaltzeko ere balio didate pasarte horiek, konturatzeko ere garai ezberdinetan maitasuna ere ezberdina izan dela, edo, izan daitekela. Eta artefaktu horien artean, pertsonaia berri gehiago ere bai, Xanti, Xanti da Martinen laguna, ez da? Martine Hildenaren laguna. Ze karpen egingo dio Xantik, zer egingo du Xantik Olgaren bizitzan? Bai, eragin handia izango du, nahiz eta hasieran ematen duen ezetz, baina nolabait beste maitasun horiek, lehen aipatu da, badaudela beste maitasun batzuk, batetik konturatzeko ere adiskidetasunarekin zerikusia duten maitasun horiek daudela, eta gero badago ere, Santi bada eredu moduko bat, Santi eta bere bikotea, novela honetako protagonistak ikusiko duna, eredu bezala izan daitekena maitatzeko modu eder bat. Liburua irakurtzen ari ginela, esaldi bat asko gustatu zaigu, txikitako garaiak eta fantasiak gogoratzen ari dela Olga honakoa dio. Nire Aliziaren zulo partikularra zen, Platonen kobazulo arroxa bat. Maitasunari dagokionez zer uste duzu? Metatik kobazulo batean sartzen gaituztela? Bai, kobazulo ezberdinetan, hori ere importantea da, ez? Hemen egiten duen hausnarketa da ere bada gizonak nolaik, maite izan duen gizon horrek nola ikasi duen maitatzen eta berak nola ikasi duen maitatzen, ez? Eta nola txikitatik oso modu ezberdinetan ikasi duten maitatzen. Gizonak kasu honetan erakutsi diote nolabait defenditu beharra maitasunetik, ez? Eta maitasuna bizitzako beste atal bat balitz bezala ikustera, eta emakumearen kasuan zentralidade izugarriarekin, ez? Maitasuna bere joko zelaia dela erakutsi digute, ez? Hori da gure joko zelaia, hor daukagun galdu edo irabazi, hor da nun, ez? Hainbat, historian zehar, beste hainbat arlo, debekatuta edo mugatuta izan ditugunez, ez? Maitasunarena gure joko zelaia eta gainera bi zentzu ezberdinetan izan zaitez maitale, izan zaitez zaintzaile baita, eta dena beti ere maitasunaren izenean. Eta gero oso polita da, Martini ahotsa nola eman diozun, ez da? Zen novela osoan zehar
Olgak hitz egiten du, ez da, Olgak kontatzen digu, Olgak hitz egiten digu, berak badu ahotsa, baina kutxa beltza atalean edo atalarekin erabaki duzu Martini ere ahotsa ematea hildakoari, alegia, ziren hilda dago, baina berak ere hitz egiten du. Garrantzitsua zen, zuretzat bere ahotsa agertzea? Bai, erakusteko esan dudan bezala bi modu ezberdin joiek, eta ere nik uste dut, nik bintzat idazten dudanean saiatzen naiz pertsonaiak ulertzen. Egon zaitezke gero berarekin ados, edo ez, baina bintzat ulertu zergatik heldu diren gauza batzuk egitera. Orduan nik ere ondo ulertzeko pertsonaia hori bere ahotsa entzuteko beharra nuen, eta kutxa beltza izeneko kapitulo horiekin hori egin dut. Liburuaren atzealdean irakurri daiteke arin irakurtzen dena, baina arrasto sakona uzten duen liburua da Jaiorena. Zuri ere idazterako orduan arrastoa utzi dizu? Bai, nik uste dut liburu bat idazten dugunean beti ikasten dugu zerbait. Hau da, nik mintzat nire idazteko modua beti izaten da, nik idatzi baino lehen ez dut jakiten ziur zer idatzi behar dudan. Hau da, batzutan pentsatzen dut jakingo banu zertarako idatzi, ez? Hau da, niretzat idaztea da deskubritzea, ez? Eta bai, deskubritu ditut gauza asko, batzutan gertatzen da, zure buruan modu abstraktuan dauden, edo modu abstraktuan dauden gauza batzuk idaztean lurreratzen dituzula, ez? Eta hemen nik uste dut lurreratu ditudala ere gauza batzuk, eta zintzoki ikusi dut nik ere idatzi bitartean behar bat zintzoki onartzeko nola ni eta nire inguruan dauden beste emakume asko ere nola hor gauden zehazki hor gertatzen denarekin, noski. Baina bai nola ikasi dugun modu hori nola dagoen gure barnean oso barneratuta, ez? Eta bai, beti ikasten da, liburu bat idaztean beti ikasten. Eta segurazki hongo dira Euskara maitatzeko modu kapitalak, edo ezain kapitalak, edo bakoitzak izango du berea, eta Korrikaren edizio berri bat badator, Karmele, aurrekoan hemen izan zinen, Donostiako zure azken kilometro hori gogoan izan genuen, elkarrekin gogoratu genuen, nola gogoratzen duzuzuk hori? Bueno, emozio handiz eta poz handiz, eta niretzat oso polita izan zen, ederra izan zen. Hainbeste jende ikustea, Korrikak berak nik uste dute beti emozionatu nago asko, jende askori gure herrian ez da, eta badauka Korrikak zerbait berezia, ez? Eta batean, neure ahotsa entzutea, neure barrutik, eta hainbeste jende entzuten adi isilik, bazken kilometro horretan bukatzu zenean, niretzat oso oroimen ederra daukat. Irudi ederroiekin orain jolas egingo dugu, Karmele, preso baldin bazaude, gurekin da Joseba Olagarai.